Mikel bueltan da, eta estrategidanak aldatuak gure naufraguai. Aurkari gogor bat, berriz lehian. Mentalki orain nago superondo, dena emango dut eta irabazten saiatuko naiz. Hemen nago berriro. Nire burua lehertengo da. Gaurko atala arantzatxoa izango da, eta bai, zentzu guztietan. Buen Dios. Hostia. Buena hostia. Kontuz, kaktusakin, Naufragoak, ongi etorri, 10. atalera! Venga, bizkai argitan. Olako zeu zer izin zen, behitu. Baina barruko egon zan zuri eta... Gauz aukeratzen aber gaur zer jango dugun. Holan botak apurtxo bat eiteko eta... Ezta? Bai. Joder. Igual palmondoren badau, kokuekin edo ez dakigu. Eta guk ezke behar dugu zo zer jateko. Edo zer gauza, mesedez. Aber itxasoak ekartzen dauzkun zerbait. Hori aber itxasoak ekartzen dugu. Ni pentsa dut, ni eskutetan emongo notzien zer. Doaz redaktora, balata bat edo. Ez dozte emon, eta nik ez dut eskatuko, Nik ez dut eskatuko inori. Baina ez dozte emon inobez. Eta ni Sabiri, ¿te puedes creer? Ez dozku emon, ez dozku ofrecido inobez. Zelan ingo gugu, Sabi. Zelan ingo gugu banaketa. Hainbeste gauza aukinde. Za humore honarekin eta ni humore txarra. Venga, ba. Vale. Hori zaila izangoek, Baina, bueno, ingo dugu, ezta? Iargi? Bai. Zaila ingo jako gure gauzak banatzia, baina nik uste dut akordio batera alduko gaiela. Guk dibortzioa jain dago. Ja, kaltzotziok beha azka eta kulera. Ez dugu banatu gaini, mine solastu dugu berak lupa, zeuskien ipita, ez dakiguna zein da sareakin. Ezke sarikin itxin jabadu bat, eta hemen ez dakiz zer atxe behinen duten sarikinik. Orduan pita bai, pita ongitu hartzen da zer gauztako. Bai, Luparekin pedernala baina zailago egiten da zua. Eguzkia badago, así que... bai, hori etzigu falta. Ez. Indarrak falta dira, goze asko. Bueno, mentalki orain nago superondo. Froga gogorrena izan da 3 egun bakarrik egotea. Eta ja orduan dena ikusten dut, positibo. Jolasa badago gogorra izango da niretzat, baina bueno, dena emango dut eta irabazten saiatuko naiz. Benetan, ja datorrena ez dut uste gogorrago izango denik. Horiek dira, bien. Bueno, Neiku dira, Pero bueno. Eta zuko froga egin barik. pasatzea, hemen. Hemen nago berriro. Oso ondo azkenen geratu za, oso ondo. 3 egun bakarrik, Bai, ostras, ongi etorri. Zagitxu. Zelan etorri zen, balsa? Bai. Bai, Orain kontatuko dizuen. Bai, venga, kontu. Hostia. Ongi etorri. Eskerrik asko. Banekien. Nire Irland. Lehengo Irlan, 3 egun bakarrik. Eta geratu nintzen, esperientzia bizitzeko, eta izan da supergogorra, gogorrena ja pasatu. Hemen pasatzen dena, ja, benetan. 3. egunean, lurrek erakutsi zidan Ingeren mezu bat. Ai, ze polito. Ondo, ezta? Ja, eske, bueno, negarrak ez nituen ia. Ze lehengo egunean bakarrik Tal cual. malko guztiak bota nituen, benetan. Ez nuen ulertzen zergatik geratu nintzen. Orain bai, etorri zen Ainoa. Bale. Eta? Eta gaur egin dugu dueloa. Bai, Eta hori irabazi dut. Serio? Zer modu zibilidek Ainoa? Ainoa mentalki ni ustez ja zegoen Ja, erdikampo eta hori
bera bakarrik esen ikusten igual hain edo zuen espero, nile moduan lehenengo gunean. Hoi Mikel berriz etortzie, guretzago mentalki behintzet beste zartatxo bat, ezta? Hau ez da bukatzen. Hau ez da bukatzen, ez. Nire burua lehertu ingo da. Bai, pentsatu. Que pesa, eske bidaltzen ditu hemetik kanpora eta torten dira bueltan, tío, eske da como desesperante azkenean. Ba, lehenengo esan dudana izan da el que faltaba. Oso Bueno, aurkari gogor bat bueltau da, baina bintze bera da, así que oso posi. Sartu naiz horrela, esaten nola, jo, hemen nago berriro. Eta ondo hartu date, baina bai ikusi dut, beraien aurpegian eta nola hitz egiten zuten, azkenean, jo, pentsatze dutela, gogorra izango dela nire kontra egitea, eta ere, berriro beste pertsona bat dagoela, orduan, bukaera ez dagoela engertu. Oso gogorra. Baina hori pasauta gero mentalki bai. Mentalki tope. Txarrago nago, Eta fizikoki ez nago gain ondo. Baina mentalki haitzu. egin dudan lana, Mentalki ondo baldima, beste guztio hobeto ukiko. zeia gogorrena pasatu dut, benetan. Ez dakit zer gertatuko den, baina nago gudarako prest, benetan. Osea, Ondo baino bete egotea, demostratu egin behar da gero. Ikusi nahiko gondik gero. Mikel baki unodakoa, eta da metxa korta. Bai. Eta hor txekoan inge igual apurbeto lan hau txeko, baina... A ber, zer gertatzen da. Kotilla! Mesua! Bueno, a ver. Zikerra. Gaurko abordatzea itxu-itxuan egin beharko duzue. Osea, begile eta pauta hola Bai. Tekutxuta eta kanpaia. Bale, entzumena. Kanpaia jarraitzea. Ni nago nahiko zorra, así que... Ba, Joseba, ni ere, Aize honekin gainezu Buah, garrantzina. Joseba gainera. Ez nik ez dut entzuten ondo, entzumen gitxiago dakat bi belarrietan. Eta, bueno, pues... igual ez da, kanpaia. Igual ez da. Beti esan dut, osea, ondo egiten dozuna alik eta hoberen egin lehenengo edo bigarren, eta txarto, hain ondo ematen zaizuna, bakitxen azkenaz geratzea. Nire bai, bueno, ez da, ni badutela entzuen gutxixi, baina bai badutela zera pila bat. Ez dut belarritan ez dut bat erongi haitzen, jabatariz nion deus haitzen hori, aizterik efizu kontxeko maten, hasi que gaurrera, atento egon, eta kusko da. La dana ematera. Kaixo, neskamutia, kaixo. Bueno, ongi etorri, naufrago guztioi, gaurko abordatze probara. Itxu-itxuan izena jarri jo, pentsatze dut honezkio jakingo zuela zeatikan. Zemuz ikuste zue proba? Ilun. Ikusi batez. Bueno, gaur sorpresa lat eukizue, ez da? Bai. Miguel etorreiaku bai. Zelan? Ondo. Bai, Ilargi, oso ondo? Bai, nitzako bai. Ni posik ipinin nazo. Harreman oso ona, ekin dugu. Bera, eta inge gazta. Ni postunez. Besteok igual rivalidade horren zerea ikusite, zakit. Txuban, zu adibidez? Ez, lehiaketei behira gogorra pertsonie, harreman atletik asko postu naiz, ez? Baina hoxe, azkenien atzo niretzako pertsonalki egun oso gogorra juntzan. Eta hor geneuken ilusioe baina bukaera hor da, baina beste pertsona bat etorri eta baina ez dakigu zenbat luzakoan, orduan alde hortatik bai. Pixkat, ni jodiuta pixkat bintzen. Zaila izan da, benetan. Azkenean, burua landu dut, kriseak eduki ditut, negarrak eduki ditut, ere animatu naiz nire burua, baina oso zaila da, benetan. Oso zaila. Bueno, jabata, isilik da hona zuzea hemen, ze pasatzen zaizu? Azkenean arerio oso potentea, beste bat. Eta, bueno, badirudi hau ez daukala amaierarik. Baina, bueno, berdin jarraitzen dugu. Azkenean helburua ez galtzea da eta irabazten badugu, primerako berria, ezta? Xabi, zuk berdin pentsatzezu? Nik uste dute hori
aurkari bat gehiago dala, baina apoio bat gehiago bai, niretzako printzipioz. Apoio, baina banakako abentura da. Bai, baina apoio bada. Gura duz gura. Eta Naroa, zuk zer diozu? Nikelekin elegante, baina beste pertsona, edozein pertsona zantare, pues hori, gaude punto igualin 8 pertsona, orduan, gaur ere bai, pues imaginatzen dut, baginu, oza, zamarko gintxuna, baina probat gehiago inen dugula hori. Jo, rival, hori da, fuerte bat. Geixi espekulatezu igual, Bai, garantzi gaurku dauke, Oina eta guzti. hori da. Bixarku bixar eta gaurkoak. Hori da. Eta Joseba, bezu isil-isilizaz, Mikel etorri da, nigatik oso ondo, zuinekin itxein gendun ja ni argi neukan etorriko zala bera. Bikote batean, adibidez ni nire emazteagaz bai, berak emoten dizian kontseioak eta oso gorra izatetea, eta normalean kaso egiten dugu, da bueno, berriro dago Beste hemen. remedio iketza jogeatzen, Mikel? Zizke arrazoia dauka beti inge orduan, egin beharrek kasu, bai? Hauen die. Iargi, fin dute ikusten zaitxut, argaldute ikusten zaitxut. Bai, zukuste? Ba, Mikelek zauzte, igual ikusten ez dela. Bai, eskutun ero isestuten egon, ero jateko. Ez. Eta nik ez dut eskatu bez, ez? Igual penalizazioa izango zen bi ondako. Baina, bueno, egin dugune da errebainatu latak. Eurek botako latak, guk egin dugu, Zabi eta biok egin dugu errebainatu. Latak, basurara botatako latetatik ondarrak txupau, olizua purtxo bateran, eta gaur gainera ja platanuak usteltzen hasiakuz eta jan behar izan duguz ez alperri galtzeko. Eta ja, zilargiketanik ez dekogu ezebez jateko. Bueno, gaurko irabazliak, behintzat, zozek goxua eukiko, bai, earki sartuko zaio iteun beruakin, bale? Bueno, pentsatzet jakin mina ikiarri jaukiko zuela, gaurko proba nola jungoan. Esan duen bezala gaurko abordatze probak itxu-itxuan izten hau, bai? Etxeate kontuatu, baina gatzaga batian zaudete, Bai da. Sakabanatu dango zeate, eta helburua proba guztietan bezala zein zangoa kanpaia jotzia, bale? Nun dago kanpaia? Soinuari jarraitu berko jozue. Belarri garbi, ondo garbituta, ondo entzuteko. Garbitu behar. Ziruitzen, proba. Zaila. Oso zaila. Haizeak bez traban egingo da, así que, bueno, ikusiko da. Baina badakit batzuk entzuteko arazoak dituztela, baina, bueno, ikusiko da. Zein eta auke ba entzuteko arazuk. Josebak adibidez, bi belarretatik entzuten dauk itxiago. Benetan entzutezu baina txarto, Joseba? Bai, bi belarritatik euneko 20ko entzumen gitxiago daukat. Bai. Ez nahaz errendituko, baina alik eta hoben egiten, zeratu azkena ez izaten, eta listo. Oso. Ez dago besterik. Ilargita zu, ze nola ikustez da? Dinot suertea dala danotat bardine. Behintzet honetan ez da sartzean jokuen indarra edo abiliazia da ez Ez da sorte kontua, hemen ez entzumen guzti jarri berdia lanian. Parekatua gauzela gurotu zuen danok. Prest horrekin hasteko, gatzaga batengaz, baina kontuz, adi, ze gatzaga hortatik urtete zuenin, kaktusez inguratutegaz. Bale. Baina kaktus beteta, tio, hori ez nahi. Kontuz horrekin, ezuk aurretik. Sin más. Eta kontuz ibili, ze arantzak handixati. Horregatik, tio. Bueno, presto orduan danak? Bai. Zeratuko naz aliketa beren egiten, baina ez da nire fuerta ez da gutxi hori gerez. Baina, bueno. Atxo goian da gaur, pues hemen, a ber, egiten dugu. Bueno, igual hauta ikustet, lanok dauzkago aukerak. Hau, bai ezin izan du inork entren hau. Así que, gogoz, aukerekin ikusten naiz. Oso zaila. Oso zaila. Nik bere zentzumen arazoik ez dauket, baina batzutan kostatzen zaten entzutie. Orduan, hau nire ustez sorte kontu izangoa. Eta hoxe. Da super orduri egia esan. A ber, por lo menos nahiko parekatua ikusten dut, osea, edozeinek irabazi edo galdu daitekela. Naufragoak! Prest! Adi kanpaiari!
Gogorra egiten badut, dago dena pintxoa. Kriston galduta nago, benetan, ez dakit proba ziren, ez dakit zein bat itxan bagogun, ez dut entzuten nahi, eze bez. Entzuten ditut ahotsak hortik, baina ez dut ulertzen eze bez. Gatzagatik kanpo zabizen hoi, kontuz kaktusakin! Ez que estan entzuten bere da ahotsa, tio. Berezi da nahi, batzadatik kanpora? Aroa, kilometru getxen zabiz! Entzuten. Zer uste dut hau? Ez da hau ez? Jeba, tio. Cagüen la hostia. Cagüen... Hostia puta madre. Joder. Sartu nahi zuen lekuan, me cagüen Dios. ¿Qué? Kontuz kaktusakin, Abizatzuet! Gabi, makillakin ez dau balixo! Entzun behar dut berriro. Zer, dano geldikon? Jo, kanpaie. Joseba, entzute zuzeo, erantzun mesedez? Oin bai! Vale. Ainguri apurtu baiken, Aroa. Gabi, geldik egon da, ez duzu ise lortuko, eta bestik bardin. Jo, gauten txuten kanpaia nora mugituko nahi. Ez da larreina emoten, berbainenan. Ez mugituko esertarako, jaman dut bi hostia, me cago en Dios. Nigo la hostia. Tiraga. Kanpaia jo, tío. Venga, neska mutiak, mobiu. Joder, jo, kanpaia eta mugiko gara. Jo, kanpai pixkat. Zer jabata zain? Bai, Zerren zain? kanpaiaren joa. Por culo, todo. Ez nago bat jatzen, nago kentzen pixkat presioa.
esan... Xabi, kendu dezakezu antik ezan? Horrek ez da, Xabi. Eta izen da, igual, lehenengo nire aman Xabia. Eta gero ja lurren Xabia izen da, el mundo está... Joder, hijos de puta. Cago en Dios. Hau ze hostia da, tu. Baina nondik nahi duzue joatea, tio. Guau. Mendik egon bar da, tio. Hauen Dios, benetan hemendik sartu bar naiz. Kendu antifaza eta niogon gana. Venga, korri, atera. Ni gonaz makilletik. Ja, eske ni Eta zira gara. Esan dut, jotzen dut. Eta nik mandotxo eta tope. Zego, pentsaten en principios igual nire nengo goan nintzela. Ja, zenik suave jo, ba. Ja, nire mandotxo, ton. ¡Hijo de puta! Joder. ¡Hostias! ¿Pero cómo sois tan cabrón? Buah. Estáis locos, tío. Hostia dago. Si da un cactus de verdad. Hostia. Joder. Joder, es que hau da gehiegi, tío. Hostia. Ahora tu niña, puta. Buah, espinilla. Buah, begira, tu. Zaudete locos, tío. Badaukat hemen sartuta, Buah. Zer zara? Joan. Hemen ingurun dago, Arantzaz bete dago. Javi, kaktus hostiok. Ikusten, mangrek. Kontuz. Dointzer! Joder. Horretu. Bai, lasai. Non nago sartuta, tío. Hostia, tío. Mikel, makiaik ezin zu erabili! Barkatu, ez nekien.
Joder, si es que... Cago en la puta. ¿Dónde hago, tío? Si es que no me he bañado cactus. Benetan, tío. Izan zerbait. Izan zerbait. Dago. Ibon. Qué buen Dios, tío. ¡Ah! ¡Hostias, tío! ¿Qué será? Ibon, hay que perder. Es que sí, Ibon. Oso pozik lotu dutelako bentxe. Bai, oso pozik nago, ez da zelazko desenak, beste egun bat hemen jarraitu, baina abitu hau, tio, sarien la berbera, tio. Pintza unaz leku, bitu, pintxoak leku guztietatik beraz. Ba hori, 20 ez naz azkena, así que ondo nago. Pozik. Puta! Ah! Joder! Baina non dago? Non jortzen ari zara? Zuzera? Non dago? Ah, joder, cabrones! Ah, joder! Hostia! Noldu zaitut, tío. Ez dakit gehiago, tío. Non hostia ez dago. Ah, joder! Hosti! Zein berdeu? ¿En serio? Kendu behar didate hauek, Zaila, tio. Eta, jode, kaktus horretan sartzea, tio. Joduzue? Joduzue? Bai. Zilik dago biotera. Serio? Bai. Zein jau? Joder, non dago? Tio? Non hostia dago? Hostia! Esan ez dakit, nik uste hau atrabez edo... Bai, neue. Ez dakit. Zeiek irabazi du? Beda suban eta jozua. Uste no zezu gara lehenengoa. Ni ere? Eta ni. Zostin minakin. Bai, ez da, klaro. Artista denak, Sorionak, Bai, tio, bai. Bost minutu dakazue bakarrik. Bixon hartin da gaurko joku, Garai bakau, galtzaik falta. Kaktus ez haude, gaui, iaz. Hostia. Joseba, ainguran proba aurrekun izan zen.
Joseba gerturatzen da, baina... Bai, ez du abantzatzen, dio. Pobre, tio. Bai. Azkenengo 30 segunduk. Amar, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, amatxure. Altz antifasak bisok. La Rusia. Bentxe ibili nahiz ba, Hementxe onzea labor. Joder! Ale ba. Beraz, Joseba eta Xuan, azkanengoko postutan. Pintxauta. Jos! Ez dut ezer entzuten ditut, bakarrik hirukoak zirenak. Osea, beste guztia ez dut ezer entzuten. Osea, nire hori izan batek jotzen zuenean, egiten ezolan ailegatzea, baina ez ez. Osea, ez dut ezer entzuten. Horren kontra ezin dut ezer egin. Kontzentratu egin da, saiatu naz alik eta hoberen entzuten, baina imposible. Así que hola, Juan Mamargas, pues listo. Honen kontra ezin dut ezer egin. Antzematen nun entzumenakin hemen ingurun zola, baina ez nun bidi topatzen. Zaian naiz alt, ez que ez dakit nun ibili naizen. Zulon bat bilatzen ibili naiz, baina ez dakit bi geratze zila bakarrik entzun dut, ez dakit besti zein dan, ez dakit nun daun, igual ni naiz azkena, ez dakit. Alare, ja lasein nago, atzo Ainoa juntzanetik ja pixket mentalki igual pixket afektain dit horrek baitare, etxea junber baete arro. Inge, Ainoa, ez dakit, nik uste dut empatizatzen da bela purtxo bat eta jakin da ez teko gula jateko esebez eurek deukienien, horregatik... Azkenin jakin behar da galtzen ere bai, eta merezimendu osoz. Bai, merezi zen du bai. Claro, baiet. Triste, baina, bueno, banekien proba egon zitekela, konkisean behar egon da, eta, bueno, egun baten zauzan ben, da hurrengoan behian. Osea, super galduta, niretzako da, nik oso ondo ikusten dut, oso ondo usaintzen dut, baina entzun, zero. Eta ni begiak entzen badizkia zuia, jo dituta. Hor bai, pentsaten eban igual koloniaren bat igual usaintzen banu, edo pausuren bat ni albotik pasatzen bazan, ez nekien kamara zen, ez nekien beste partaien bat zen, eta saiatu naz, mila gauza eta, baina gara, azkenean, pues... Ni salbau naiz, baina pena handia mate dit egia esan. Kriston pena mate dit egia esan. Bai. Beak, mezua irakurri dunetik itxu egongo ginala, bajoia sartu zaio nibili nahi saiatzen animatzen. Egile da, igual gehiago sartu berko nula, o makurtuin berko nula, o... Ze haitzen ditun baita ere, kanpoie jotzeagun, Baina, pentsatzen un bide errezo bat egongo zala ez, olako... itxita. Ez dakit. Ni pentsatzet, nahi dut, behintzet gertuenak eraudana, saritu, ez dakit Josebaren nun geraudan. Nere ondun etzeon behintzet joku amaitu durin, orduan pentsatzet gertuenak ni izango naizela. Hori irabakitze baldin ni kontentu, berriz lehiakidikin bultako naiz. Gaue pasau eta hurrengo isla prepatzea. Azkena eta kalera. Eta nik ez segurazki ez dut duelo egingo kalea junguna eta listo. Eske... Ez dakit ipini nuen hau papeletan entzumenarena, baina eske ez zaitain naufrago batek, entzumena eukitea, ez dakit.
proba politxe ez da? Proba politxe ikusi dugu bentzat. Kanpotik ikusteko. Hori da. Porque bertan... Guretzako eskauen die. Zaila izan da niretzat. Bai, nire baina nahiko... Aguiatua eta azazkalan tartin eta dena batxutz, arantza sartuko azazkal tartetan. Eta ibil naiz galdua, nizu arrautu naizik ibili naiz. Urzera zua izinera mugitzen kampanita hori. Arantza gehienak naroa dazkazue borrokatu ezuenak, borrokatu ez tezuenok ez dazkazue. Xuanek arantza gutxi, ez? Hori irutze bat zaizue? Ez duen pentsatzen, olako zaila ongo zanik pasatzi eta intentatzen nuen alde batetik edo bestetik bide bilatzi, Horri bili naiz bueltaka, ez da gizema demoran. Baina pare-parian zenekan, sarrera etzea asko saiatu, Kanpaia lokalizautanak, baina pentsatzen nuen, hori, esan dizutena egongo zala bide errezo bat. Zehazten nintzen hola eta kaktuse, ze ospera nundi da. Bueno, Ilargi behintzat bidea bilatu du, ez? Bai. Zu aurkitu zaitu da lako. Zau, abendementik hurbil egon behar da. Aber, reakutxiankak? Bai, behitu. Behitu, wow. Guerrera de puta madre, Sara. Oso ondo Ilargi, baina benetan biri bilatu da bena eta nahiko bizkor. Xabi izan da gaurkon. Ai, tio. Zorionak, Zendun ikusiko ez da? Zorionak, bai. Zuzenin etorri izaz da. Bihurrokiot igual lehenguaz urrinez juetia, berriro be, igual enebalako entzungo kanpaia. Baize, lehengo kanpaia etorri izazu eta zuzen. Seguru ez duzun ikusi ez? Segurísimo. Seguru. Medikuk arantzak eixen gentzetan nahi, saritxo bat erikora. Deko demandiot, sopapo bat kaktusari. Kaktusai eta tarteko sastraka guztiak. Ez dakit nondik sartu nahi zen, eman ditutu golpeak, igual sartu nahi hor barrutik, ez dakit nola egin dudan. Bueno, Xabi zuzentzea gaurko probako garaile, zorionak, eta gonbiatu izut berriro kanpaia jotzea. Bai. Venga. Horta, puede, horta. Oso ondo, Xabi. Basan ordua. Zorionak, tio. Baina niri beti zauztie. Azkenien zergatik deko guz bi belarri eta aho bat. Berbait egunan dikoitza entzuteko, ezta? Hola da. Earki aplikatu zuk behintzat, antifazak kendu zunean unkitu zea ikerri. Saririk ez dugu ekarri, baina kanpamenduen arkituko zu. Bai, berezila da, gustatuko zaizu. Espero dugu behintzat. Bueno, Xuan eta Joseba, zuek ez duzuek gaurko honetan kanpairi jo, baina zuekin zer gertatuko da jakin aurretik, beste guztik agurtuko, kanpamenture jongo zase, eta zuek bisok amentxe gelitzuko zase. Ondo tratatuko zaitugu, Bai, baki. Arropa da gongo zara, kauen aritzu. Triste. Pozik, Xabi gatik. Baina, pentsetan igual barkoa zara edo zer, konpartiduteko, baina, bueno. Ez dutela harrapatuko jararik aurbe, baina, bueno, oso pozik. Bueno, eta zein berde duzu bilokin, a ber. Kanpaiar ez tezue jo, txatea jaitu horta. Zuek erabaki. Ez da gure esku. Baina esan, nolatan etza hau sartu metro batea onda barrena sartzea? Esan dizut arrazoia, pentsatzen un bide errezo gongo zala, eta listo. Raro, osan baita ez da, urten etxezen berriz da, sartzeko beldurrez edo... Arrazoia, Kenduzu momentun ikusizu ez da? Joder! Ja ikusi da denin lur mekau! Bertantzoan metro bat. Baina hori, beste gabe. Eta zu, Joseba, ixilik zaude? Bai, hau ez da niretzako proba. Ni eguneko bizitzan daukan problema da. Ez daukate txumen ona, da horren kontra ezin dut ez egin. Bat eta bestearen artean kontatzen dituen batek manekien bi geuntzela, dara ikutu dute. Zo zerrentzute zen duen, ze urbildu izak kanpaire, nire hemen, zeu bakarrik... Aingurak, ikutu ditu bibote horrek, zaratzen nintzen, baina bueno, ez dakit ez da nona naiz, ez tegoti ez. Niretzako da, begiak kentzen baizkidazu, ja, joituta. Bueno, momentuz, bilok aio mortoa jungo zeate. Vale, muerto. Bueno, sorte hon, hoi da.
jakingo zue, bale? Ze gertatzen da. Bale. Ez daukazula indarrik, ez da ezin dozula igeririk egin, ez da ezin dozula zulorik egin, ez da bestea ez dozula ikusten, baizik eta da problema. Nik daukan problema eta banekien euneko 80an galduko nuela. Ez, saiatu nahaz gauzak egiten, baina ja hasieratik euneko 80 galduta. Proba hau, mierda bat iruditzen zaio, ez dut, ez edo zentzut. Eta ez dakite zuanekin nola egin behar duan, ez dakite zebe, Ni lasai nago ez banaize bueltatzen. Nire ustez ja, Ainoakin egin deten bidiekin ja ikeragarri guztua nago, helburue betetzat bukau genuen. Eta hori, lasai nago, segitze baldin bat guztua eta ez bat segitzen ebai, oseake. Ja, txiringito bat montauta, kitxo batekin, kaja bat. Dale. Izoskia! Hemen jarri bar diote. Hartu almendra dorita jantzatu. Hone egin! Barquillos, izoskiak! Txokolatezkoak, bainillazkoak. Taber nolako daude? Oro dutze? Buah, dau perfejateko ganera, que bueno. Zeran egongo da, txak. Iargi, Barkatu, Lasai. Disfrutau. Bai, janet. Neukan bastante urruti hor, baina... Lo que se cansa todos. Zuat emozionauta nago. Ez dakit oinarte kanpairi jo barik, eta jotia izen da azken nire gogo guztizekin jo, tio. Momentu honetan ni baino hobeto bizirana, putazoen handila. Eta nik horrela ez dut jarraitu nahi, ni garrapata moduan hemen agarretan da holan ez dut jarraitu nahi hola. Ezken nien dana suerte kontu da. Ez dakit naufragoak egin ze zer ikusi zauken horrek, baina gero nahi dezuen guztile itezue bat, eta listo, neure ja pixka nazkauten nago. Hemen gaude bi pertsona, mezio gula han egon beste batzuek baino. Da joku puta mierda horrengatik. Puta mierda joku bat da, osea, eske... Ezkenien neu ja pixka nekauten nago. Atzo golpe gogorra, Ainoa kanporatzie. Hauxe, ja pixkat igual baita ere ja desilusionauta, ez? Pentsatzeu biler duelu hori izango ala. Indarrak ata berkoiteu nunbaitetik. Ja sokan goratzeko kapaziadik neuk behintzet pertsonalki ez dakit daketen edo ez. Baina, bueno. Gaur gaua emango dute beste tokiren baten. Beraien artean egongo da dueloren bat. Hortan ni pentsatu dut Joseba daukala posibilitate gehiago. Eta boskaketa bat egiten bada, Subanek deko posibilitate gehiago. Eta ikusiko da. Ni eta Subanekin harreman handiagoa, nahiago dut Subanek pilatzea. Eta gero lehiari begira be, Joseba badakigu zelakoa dan, hasi nahiago dut Joseba kanpoan egotea. Ja. Triste, oso triste. Azkenen, bakarren negon hortan zan etortzen unai pertsonaetako bat, agertu zan bera, atera nindun handik, eta zaindu nago oso ondo orain arte, oso ondo. Bere arreba txikia izango banintz bezala, biak esatezkun, eta somatukot bere falta izugarri. Ja somatzen.
Bai. Gogor. Joseba, mezu irakurri dauenetik. Bai, Ja, plor. horregatik, baina joateko froga hau Baina gaurkoa. Ni adibidez, Joseba badoa posik horrekin. Egia? Bakoitza dauka joateko froga bat, Bai. Josebaren azen hau. Bai, zebiak ez dira joango. Espero. Ni koña. Gainera geratu ez datuzte. Biak ez dira ja, joango. Igual gero deitzen dituzte zu. lehiaketa begira, espero Eta du zuk baiet. esan hau geratutzen da. Edo botila baten sartu mezua eta bota uretara izenarekin. Eta Hori izan saria izango, ja, baina, bueno, holan Ja, bai. da. Joseba, ointxa zinaz askoz begeitzau ezagutzen, lehendik be ondo eruten ginen. Kompetizio aldera, Joseba arditik entzia oso gauza positiboa izen da. Xabierren oparia, eske, egon ginen tokitik entzuten ziren kriston garrasiak. Eta nik nire oparia, aurreko proban nire oparia jaso nuenean ikusten duten nire aurpegia. Bakarrik kanpai bat entzuten dozulako, holan ondo, da emoten dizute kriston saria. Bakit bera txarto pasatzen ari dela eta ez dobela jaten. Baina, karo, hori ez da nire problema. Eukizuen saria, ez dakizen izango dan, baina kriston garrasia entzuten zan. Baina, bueno. Hasiko naz? Ondo, ea, lasai. Lana deko orduan, pazientzia auki behar dut. Pazientzia ja landuta dekot orduan. Niri kostorratzak ja azal barrur arte sartzen diren basan eta bertedo hori eiata gustatzen, bueno, eiata gustatzen ez, Maria hoitenaz. Lo estoy pasando mal. Niri egautu galezken du. Nik uste burua da. Bai, ez que nire ustez gehiago da, pentsatzen dozuna, benetan dana baina. Nire analisi horiek ere, bueno, hori sin más, txertoekin, pasan honok erre txertoak. Bai. Andoni tikola eskuta. Bai, Andoni, miratu niri, Andoni ere bai mareatzen da. Ai, ama! Miratu niri, Tani. Hostia, Madre mía. Calma, relájate. Ya. Puta cagura. Jabata, zer dinozu jabata? Nagoia erdilo. Erdilo, ez da? Ja te digo. Sartuko da hor txokoan. Ganera hor eukingo dauga. Niri tokatzen jata lekurik onena, así que... Bai, nik gaur gelean egin dut hor xoko, gomi patar naiz bertzaldein abertzen moduz. Eta nire Bueno, ondo- behin nago jargin onduen hori da. Tartore eta hori besarka tartu dizu jarri. Ja, lo egiteko izango zara. Bueltak, ezin bai bueltak. Ni beste alde baten, me cago en la leche, eh? Ez talako kejatzen. Ja, ze, aurrekotan egon naz. Pobre Xavi, ya te digo, Buelta ahí. Y buelta ahí. Bai, Bai, ez da, bai. Ja, Ba, gaur denok gauz hemen. bai, Lasai. bai, no lasai da, bai, tartzo bai. Bueno, si me dan el cuarto de hora, me da, Vale. Hala. Bai, bai. Bagoaz, bai, Argia, kendu, bagoaz. mesedez. Bagoaz notara, bai. Berri txoin. Zuk uste Joseba beste aukera bat eukiko dela? Baina orduan jau ez eguelto xuan, ez? Claro. Osa, raroit ez dait, ez badute duelorik egingo. Edo Ez zugan dago utzitzea. itxaroten beste pertsona bat duelo aiteko. Zuban aukera ikuin eskari igual badu atzera, Hori ja ez. Hori ja bai ez dut. Osa, beste errepeska bat ez. Nik ez nuen burutik enduko hain azkar. Gau hona izan da, konparatuta beste azkenengo biekin, nik ez dut papeslorik egin. Baina on ja mentalizauta, erronka ontako eta Joseba behintzet lanak zail jartzeko. Joseba ni baino fuertio da demostrau egin du, eta nik uste nahi joko bela lehiaketa beira beste lehiakideek Joseba ez bueltatzea, aukera gehiago eukiko ituztelako irabazteko. Ez dakit taldeak nor nahi izango duen irabaztea. Segurazki, ni pentsan dut zuban irabaztea.
ze egia da gu hasieratik ez garela bai Unai eta bi eta bai ni ez garela asko zabaldu, baina bueno, eske normalean horrelakoak garelako. Ni presio gabe nihue, nire ustez nik gehiago daket irabazteko beak baino. Hori iruditzen zen. Naufragoak, torri goaz. Bueno, egun hon, bitoi. Kaio Muerto irlak asko pentsatzeko aukera emateu. Demoa desente pasatze baitezu hemen. Neu gauin ibili naiz pixkat, azkenien abentura nola jundan, Ainhoakin ze ibilbide indeten. Eta hoxe, azkenien gutxi faltan horrekin bai indarra dauketela, erronka honetan, muerte. Zeitzeko, eta honi behintzet lanak zaile jartzeko. Ze ikustet, aurkari oso indartsu dela, nire ustez behaire adierazi nion abentura irabazteko kandidato serioa da, Jabatakin batea. Baina, ni zailako naiz gauzak zail jartzen. Eta Joseba? Egun batean zauz hemen goian, hurrengoan zauz lurpean sartuta, da hori, huetxako bai buruantxako, ez da erreza. Zuek esaten duzue asko kesatu nazela, nik ez dekot ideia hori, baina zuek esaten bauzue, ia izango da. Igual kesak, igual puntualak, baina egia esan da ondo ibilitaz, benetan. Guk esan, Joseba, guk aurreko proba hori, ez gendule jakin zure gortasunan arazo hau, ez gendun jakin, eta esan izan proba hori zure gortasun ezalako. Zan tokatzen zan proba, hoxe zan eta danantzako zan, eta esan izan zure arazo zalako. Bestatek eukialda demorun alturakin. Hortik, nik ez tekot problema hori nire arazoa da, ez da zuen arazoa nirea da, da nire bizitzan daukadan tope bat da. Da nire txako topeak apurtzeko dira eta hau ezin dut apurtu ino. Bueno, Joseba, ez dakit, topek izango dituzu gauzatzutan, entzuteko garaian bai. Abenturan den ikustet batzuk aurkitu dituzula. Nik ustet inkesta bat indeu, beste kampamentunez. Egin duen inkesta horretan esan emirou, berez, zer eskatu da ben, zeinek nahikoen buelta etxi, eta ze uste zue? Seguro Xuban. Zu pentsaten duzu Xuban? Bai. Zer dalata? Eura danak esaten dabe, ni nazela fuertea. Ni kanpoan nahi nutela, Jabatak, berak bai esaten zuen, beti, Joseba kanpora. Nomiauko zaitu tal izan doan guztietan. Eta hola izan da, eta hortik eguai ikusita, pues venga. Eta zuk Xuban, ze pentsatezu? Ni bueltatzin nahi jo debela, debilo ikusten abelako, olako zerbaiteatik. Jendiak Xuban bueltatzea nahi du, Joseba, eta zu bueltatzea zurine bakarrik nahi du. Galderna moduan, 5-0, oin 5-1. Bueltatzen basa, erronka txiki bat agazu hor, Ni berdin dozta eurak pentsatzen dutena, osea... Igual hori da arazoa, Joseba, ez dizula inporta, bestik ze pentsatzen duten? Lehiaketa da, osea, eurak arerioak dira. Pertsona moduan baki ez nazela pertsona txarra eta eurekan ez daukat harreman txarrik. Baina lehiakide moduan bai. Lehiakide moduan gainera topera noa eta limitetan. Xuban, eta zupagazu, bueltatzeko arrazoi nahiko? Bat, hankanpu entzeok, eta bestie, Xuban. Egile da, izu. Ainhoa niretzat pieza klabi da. Baina Ainhoa hemen ez da, zukin berrezu borroka. Baina horretik esate dizut, nikin berretela nereatik eta behatik ebai. Punto. Eta hoen gaina ikusita inkesta hontan, ze maitzerten da, beste indargune bada. Bueno, bakizue azkeneko gu dantzaudetela, abenturan bukaera nahiko gertu da, orduan ikuste irrika desente izango izuela hortarako, ez? Bai, azkenin egunek falta die, hortxe da finala, eta beste ilusio bada hori, ez? Inguru honetan, beti protagonista gure mazta hau, eta piratan garaixetan, zigor modun ibiltzen zan, buruz bera, zintzilikatzen zan, behatzetatik, irabaziko dau, garaia izango da, batak besti zintzilikaten da benin. Zintzilik gelditzen da nin, besta garaie, eta zintzilik gelditzu dana, etxerako bidea. Ikusten dozue, bambu horiek, alde batan da bestin, eta horrek izango dizuen heldulekuk edo laguntzeko bambu batzuk. Oso ondo. Zer iruditzen Xuban, parre zabintz? Ez. Bai, oso gogorra niretzako, hemen indarra da gehien bat berdana, indarraldetik soberan dago, baina, bueno. Saiako naiz gerri maten, saiako naiz. Indarra eta resistentziare bai, Hori da. Tentu, hartu denpora bat zuentzako, tentzau, konzentra eta menongo bat zuen zen. Bakoitza beran aldera. Hoi da, Xuban handik. Eta zuara Joseba. Hau pasuek. Guztet, hau Josebai
perfecto etortze zaion erronka badala, azkenien orokortasun batetik indartsuena beha dala iruditzezat, hoi momentuen favoritue beha dala aurrea egiteko. Ba, ondo. Ni pixu aldetikan nik 1 kilo dauzkat. Berak uste dut esan ziala 70, alde horretatik ondo. Zubangorra da, futbolaria da, indar asko dauka hanketan. Saiako naiz lehendabizi behintzet banboi eta iristen, heldu ondo eta beha gastatzen. Eta diskurun baten beha debil sentitze baldin momentu baten aukera hori aprobetxau da aldan minik gehien hain. Lehenengo banbu hartzen badot, ez nau mugituko eta hori alik eta azkarren egin barrot. Pentsatuz, baju joan, baina alik eta azkarren. Beste indargune bada, egindako inkesta hortan nire izena azaltzie gehien bat. Azkenien zurinek bakarrik nahi du Joseba bueltatzia. Beti guztien kontra joan naz ni. Eta nire bizitzak oztopo asko ipinizkit, beti oztopoien kontra, hori, paretak apurtzen. Azkenengo hitze hoindik ez dut esan, nik nahi dut burrukauta behintzet lortzi ez arile. Contra viento y marea, oleaje y soledad, sé que debo seguir, sin miedo a zozobrar. Azken gudazi aurretik, sokaik ezin deikutu, beti aurrea jumizase eta hon ipiniko zase maazta ikutzen. Bizkarraz, hortxe, zuzen, argi gelditxure ez da, soki ezin dala ikutu. Bai, Joseba? Bai? Esan lasai. Bai. Bai, Xuban? Argi edatu, bai. Argi izta. Oso ondo, gertu. 3, 2, 1, aurrera! Joder, allá tú allá. Hostia, tú. Zintzilik gelditxu bira, baten bat. Venga, Joseba, ez da matxu hauta. Oatu, batak edo bestiak zintzilik atu berdula, bai? Lurra ikutze ez du momentun, hortxe bukatzea. Venga, Joseba, luzizata. Ez txatu, hasi naz.
Zer, segi. Venga, borrokan jarraitu berda, Venga, Luziza eta lehenengo maki aldu bizaz da. Joan, airian utzi bezu, haindik ez da airian, bai? Joan, azken guda ontako garai izeuzaz. Zorionak. Joseba, etxera zoaz. Joan, kanpaia jo berdezu, bestela ez du balio, bai? Venga, segi, fuerte, gogor. Ainhoa! Ez nekien lehenengora llegatu nintzen ezokarik. Lehenengo horregatik gatu nazerdian, ondatzen da bera ja beste hartu. Hori ikusi banean, ja... Listo. Hola, ia gozak, listo. Gertatu diteke, así que... Ez daukit hitzik esplikatzeko hoi momentuen sentitetena. Inutik inoa ez duen espero Joseba garaitzi, 2 metroko kankailu, 100 kilotik gora. Nei Danien 30 zentimetro eta 30 kilo kentzen zizten. Buah! Ainhoa! Yes! Hauzu dati. Aleire eta Mikel. Amen hau, Amen. Hau ja onaino aiatuta eta hemen kanpora jutea. Azkenean... puta bat da, baina, bueno. Eta bat emagatu batzen kanpoan, da ni tokatu zait. Txarto egin doalako eta listo. Eta ni errua izan da. Ni nago zai ja Xabik eta Jabatak emango joen besarkadikin, ez? Bakit hala izango ala, Ilargire asko postukoa, Mikele bai. Bueno, han dauden danak postuko, Zurine behare postukoa. Zurine triste ipiniko da, seguro. Atxo be triste ipin izan unginean, hementik kanpo gongo gara. Harreman oso nahi dugu. Oso pozik jarriko da Jabata gaur, bai. Ni ez nazenean nahi gatzen, bera paraki Zuban eta ni artean, igual ni apurret puerta gona esela, nahiz eta erronka honetan kale egin, baina igual kompletuagoa horan, baina bueno. Osea, berantxako nik uste, edozein joan da bat gitxiago da. Egile da neu, ez neola esperantza handikin hau irabazteko, baina izan da kaleo bale erten du, sentitzet behan partetiken, baina nire abentura hontan segitzen nahi dut eta lortu dut behintzet hurrengo pausua gutia. Eskerra guztioi, nik oso ondo pasatu dut, benetan oso lasai egon naz, da hori niretzako ja garaipen bat da. Bueno, Jose! Animo, Goaintziak Zurineri, bestei esedez! Jabata ire bai, ezta? Jabata ire bai! Inori, bakarrik Zurineri! Jo! Hurrengo batean ikusiko gara ziur. Ziur, hau ez da azkena izango. Ni esker. Ni fiatzen naz, ni anaiataz. Bakarrik. Lander, aldatzea bi naufrago barrikaren gatik? Igual pasazari abenturaren gogortasunagaz igual, Urrungain dagoela norbaiten gortiko bai. Joseba, molestatzea baino, ni naiz arduratzen. Ia hurrengoa galtzen dagoen, ez? Ja. Irabazten duzu espuertoa guztiak, bega. Ez! Duela denbora asko ez merezen dela inbeste denbora batera. Bera gabe, ez naz, badakit ez nazela ondo gongo. Gine! Pa peña! Osan badikote. Bueno. Ai, ama!
beti guztien kontra joan naz ni. Eta nire bizitzak oztopo asko ipinizkit, beti oztopoien kontra, paretak apurtzen. Egune kontatzen ja, finalea iraizteko. Uarte honetatik aldeiti nahi dut azkar. Azkar gainea, Ja, 6. isla zapaltzi nahi dut. 7. oso gertu da holako. Eta amendiken aldeiti nahi dut ziztu bizile. Eta bestikin juntau, hoxe berdet. Nahi deten gauza bakarra da bestina judie. Piskat bildurtu aldi berien, porque ikusiko ostra Xuanen, Joseba kanporatu dik. Da, piskat bildurre sartze zaioen nerekiko baita ere. Ja urtzen da bildana. Zer du izango da oin? 11 terdia. Bai. Makillaren arabera 10. Herrero, berriz hemen naiz. Bildurtuko, ikuste benin Joseba ez dala bueltatzen. Grande Xuan! Kristona, ez que beite ja. Hauxe espero nun. ¡Hostia! ¡Joder! Mira, tío. Subido bat, kauen la bat. Nator kotxe bezala, Ze. Horakoa. Guri animo asko, segitzeko, kristona zehala. Abentura hontan eukidun gauza politienetakoa. Harrituta dago, nolatan dazkezun eta bat. Izen dela, berantzat kristona. Jabatai ez animo jomateko, beste dana sorte hon da gutxi falta dela, eta lasai junda, lasai junda. Niretzako ere izan zea oso polita, Joseba. Zureatik ingo eta aurrera ere bai. Ez que sari egeta batzu. Irutzen zait, guaindik eta okerro. Ikasteko bidurra. Bani bai, sezoneko etxera. Trampa hortan eroi? No. Hau sobran dau. Bai. Benetan, bukatuko da horrela, naufragoak. Beda joan barda etxera bakarri. Eurek diez egoista modukoak, ez? Programa bukatuten da eta listo. Eta horregatik banoa. Eso rakatxondeo bat edo zer. Bai, hau izango da gaurko sarixe, eta hau izango da bigarren bizi bat. Hostia puta. Fiesta. Goiz, eta neguno. Tártalo. Ondo jarri! Hijos de perra. Haserretintzea! Lehenengo irulok asko, Eira, nekila zein martzen. Baspabilos antes! Isu normal. Ojo, koskobilotatik koskiko ibeta. Bazukin berdozu jan, eskuk erabili be, Barkatuela, ostra. No. Vale.